3 kilo 800 gramo. Berez jaiotzez, elegidokoa da. Gurasoak, Marokokoak. Baina urte desente daramatza Denian, eta bere burua Deniakotzat dauka. Eta Andres Abrego duzu hau. Boliviakoa izatez, baina honek ere Bolivian baino Bilbon asko urte gehiago darama. Hain zuzen ere, 28 urte dituelako, eta 21 daramatzalako Bilbon, txikitatik. Metro bat 72 zentimetro, 73 kilo, 2 garaipen orain arte, aurten bertan debutatu duelako, eta horietatik bat, KO bidez. Bere aurka boseatu duzunez, inork baino hobeto dakizu, nola boseatzen duen, zeintzuk diran bere ezaugarriak. Tira, ez dakit, imaginatzen dute 52 kilo pisatzen zituen ume hori asko aldatuko zala, baina oso ondo goratzen dut, oso boxeolari ausarta zala. Distantzia motzean borrokatzea maite duten horietakoa, eta ea gaurko gau honetan horrelako erakustaldia ematen digun. Norgehiagok hau, 4 asaltora izango da. Beti, edo gehienetan, hasiberriak direnak, 4 asaltora oseatzen dute. Egoten dira salbuespenak, baina gehienak 4 asaltora izaten dira. Bai, halakoetan helburua izaten da profesionalera jauzi egin duen boxeolariak, ohitura hartu dezan, eskularru aldaketa dau, asalto gehiago dira, eta horrelakoak izaten dira hasierako borroka horiek. Bueno, eta Deniako mutila eskertia da. Hori, ez dut uste inorentzat gustoko izaten denik, pentsat guardia normala duten entzat. Bai, eskuinak garen ontzat, ez aizkigu bat ere gustatzen eskerrak. Horrela ere Abrego aurpegia bete-betean harrapatu dio eskuiarekin, normalean eskertiari aurkariaren eskuina sartzen zaio ondoen. Bai, zuk esan bezala Pedro Mari arrisku handiena hor dago, ezta? Atzeko zuzen horren aurpegira heltzen dan, oso garbi heltzen dan kolpe hori. Abrego koreintze bertan sartu duen. Larga 4 golpes ahí, larga 4 ahí. Vivo con la izquierda, vivo con la izquierda. No, tengo que estar más vivo con la izquierda. Neurketa bakarra egin du Bien paradito, bien Basan vivo. Sansarik, eta bi orain arte Bilbon bizi den Contragolpeo cuando Andres vaya, Abrego. Zur bi boxeolariak hasiera honetan, sendo, basari gehiago asmatzen akaso, atzeko esku horrekin eta aurrekoa kolpe kurutzatuekin. Vuelve otra vez, busca abajo. Búsquela por la izquierda, Basán. Busque la izquierda, mucha izquierda, va. Baja y sube. Vamos, dale. Ahí. Vivo para saltar a la izquierda, vivo para sacar a la izquierda. Mueve la cabecita un poco más. aurpegia burua gehiago mobitzeko esaten ari zaizkio bere laguntzaileak Abregori. Vamos, sorprenda, vivo. Métete con un pasito, va, vuelve otra vez. Que no venga. Meto la contra cuando viene. Vivo, meto la contra. Queda colgado, haz un paso adelante. Bai, kontraerasoa eskatzen dio. Eta berotzen hasi da borroka. Distantzia motzera, hasierako zuhurtasun horiek ahaztuta. 10 segundos. ¡Stop! ¡Vos! ¡Stop! Amaitu da lehenengoa. Daniel, zuezara epailea, baina gaur epaile lanetan jarriko zaitugu. Zein emango zenioke lehenengoa?
Ba, nik lehenengoa Samsariri emango nioke. Ez dut uste bez Abregok baino gauza handiagorik egin duenik, baina bai kolpe argiagoekin heldu da, hasierako minutuetan bereziki, eta horrezagatik berari emango nioke. Kolpe argiagoak eta sendoagoak heldu direnean. Horrezagatrako, muturra ondo sartu dio. Hori gure puntuazioa da, hori ez doa inora. Zuentzat orientabide moduan balio badu, ba oso ondo. Dena den, gero hor eserita dauden 3 epaileek emango dute euren erabakia. Eta mahaikideak, nolabait esateko, José Ignacio Martínez Antúnez, Goyo Galván eta Sergio Verdejo dira. Bai, eta ez litzateke gertatu beharko, baina badakigu olako borroketan nahiko berdin ibiltzen direnan boxeolariak etxean jokatzen duena nola baiteko abantaia izan hori duela. Ez beti. Epaileengan eragina izaten duela, esan nahi duzu. Bai, zenbaitetan bai. Etxeko boxeolariaren kolpeak gehiago txalotu egiten direlako, zarata gehiago sortzen dalako, eta, bueno, esan daiteke bezaiagoa dalako etxekoaren kontra. Horrelako kasu asko ikusi ditugu, batzuk lotzagarri samarrak ere bai. Baina kontrakoak ere bizi izan ditugu, hementxe bertan, ez aspaldi gainera, eta Jokin Garziarekin, Brian Pelaezen aurka egindako aurreneko norgehiagokan, ez dakitzuk ikusi zenuen. Ez dut borroka hori ikusi ez. Baina, bueno, hemen egon ginen, eta eman ere eman genuen. Ea gero Jokin Garziak ere neurketa egiten duenean aipatzeko tarterik daukagun, baina puntuazioak benetan lotzagarriak izan ziren. Eta erabat impartzialidade oso sari gara jokatzen. Ez Jokin Garziaren alde geundelako, rinean ikusitakoak eta gero epaileek adierazi zutenak, batez ere bi epaileek adierazi zutenak, ez zuelako inolako zer ikusirik. Kontuak atera, epaile batek 98, 92 eman zuen Jokinen alde. Eta beste biek 95. Norbait ibili zen oso. Bai, eta hori da, suertatzen, bueno, datorkion galdera ez zelan den posible borroka berdina, hain ikuspegi diferentetatik ikusi izan. Tira, horregaitik ditugu epaiak herrinaren inguru guztietan, ez da askotan, bueno, non kokatuta dagoen boxeolaria horren arabera kolpeak argiago ikusten direlako edo ez, baina hala ere harrigarria da zelako diferentziak egoanten diren puntuazioetan. 10 segundos. Gure ustez argi eta garbi irabazi zuen Jokin Garziak. Baina, bueno, horretaz gero hitz egingo dugu. Bigarren saltoa agortzen ari zaie bi hauei, oraintxe bertan. Entzun dugu kanpaiotza. Eta bigarren hau, eta hau ere oso parekatua. Bai, nik ez dakit, Abregoren partetik bai somatu dut alegin berezi bat kasu honetan aurrera egiteko. Seguruenik lehenengo asalto horrek utzi duelako, bueno, sentsazio mingotz horrekin, ez da? Boxeolariak ondotzo daki irabazi duen edo ez asaltoa. Gero beste gauza bada epaiek zer esaten duten. Eta, bueno, koska bat gora egin duela eta aurrera egin duela iruditu egin zait. Beraz, asalto hau, Daniel Abandoren iritziz, bilbotarraren zat.
Eta esaten ari gineraren arira, segurenik aurrerago komentatuko dozu zuk Jon Ferren borroka heltzen danean, baina antzeko gauza gertatu zaio Jon Ferri, ezta? Denbora luze ibili dela aurkariri barik, zer eta borrokan non egin behar zen erabaki behar zanean, bere aurkariak ez edelako prest Bilbora etortzeko borroka horiek egiteko momentua. Dalton Smith eta Pierre Soleiri buruz ari zara. Bai, zeingo. Suéltalo. ¡Stop! No agaches, ¿vale? ¡Vamos! Paco Ruiz epailea. Bien artean. Sartu da. Paso atrás, no empujes, paso atrás. Bakea probaz. Jarri nahirik. Saque mano, saque. Dale continuidad, dale. Eskoak askatzeko eskatzen ari zaizkio behin eta berriz Samsariri bere laguntzailea. ¡Stop! Vale. Hori, Legez kanpoko bai, kolpea legez izan kanpokoa. Bai, Nahi gabeiotako izan da inertzia utzez, baina Vamos, tengo que tirar. bai, horrek hartu duenak agontatu egin behar. hoize, berotasunak horrelakoak eragite ditu, boxeolaria oso sartuta dago, kolpe segida bat bota egiten du, alako batean epaileak stop esan egiten du, eta Paso atrás, me te lo haces. ¡Vamos! bizi asalto hau, nahasi ere bai, elkarri hartuta, burua sartuta, horrelakoetan arriskoa egon hori da, buruekin elkar jotzekoa. ¡No lo dejo trabajar, vamos! ¡Siga! Boxeolarien arteko norgehiagoka estua doa, eta epaileek buru uste desente izango dute euren erabakia baterako. ¡Vaya por él! ¡Go! ¡Vaya por él! ¡Usted primero! Egia da, ez dagoela jokoan txapelketarik, Ez. Ben ez dago gerrikori jokoan. baina boxeolariontzat beti da garrantzitsua, emaitza, ezta? Bero horrek Alantzari gabe. nolabaiteko prestigio ematen duelako ere bai, eta zerrendetan gora egitea. ¡Vaya! ¡Siga! 10 segundos. ¡Siga tirando! ¡Siga tirando! ¡Stop! Hirugarren hau ere zeinik irabazi duen jakitea ez da erraza, baina Dalenen ustez Deniako mutilak irabazi Último du. asalto, ¿vale, chicos? Bai, eta oraintze esan duzu ez da bat ere Último erraza. asalto, ¿vale? Guretzako agian zailagoa berbetan gauzelako ikusi bitartean, eta olakoetan epaiek une oro behar dute egon adi, erne, eta esango nuke Hor ikusi ditugun ukabilkada horiek, legez kanpokoak izan dira, epailea tartean sartzen ari zelako, baina Abregok hartu egin ditu. Hori ostera, erabat legezko. bai, eta esango nuke Samsarik kolpe argiagoak eta gogorragoak sartu dituela oraingo honetan. Laugarrena, azkena. Boxeolarien arteko agurra eta azkenengo asaltoa. Usted primero, vamos a compensar. Erasokorrago Samsari, horrelako borrokaldietan, zinetan ez dagoen oso argi nork irabaziko duen, oso ohikoa izaten da azkenengo round horretan argitzea borrokaren nondik norakoa. Eta berriro ere Samsariren esku gogorra. Vaya por él, vaya por él. Vaya por él ahí. Siga. Vamos. Hasieran esan dugu, oso niri eskertiak arriskutsuak direla,
Eta uste dut Trabaje. Vaya. Abrego hori nositzen, hori sufritzen ari dela. Bai, eta inteligentzia sari da borrokatzen, distantzia luzean garbizaionean, laburrean, erregistro guztietan, eta bereziki kontraerasoa oso ondo kontrolatzen. Sarritan, urratz bat atzera egin, bere ala eraso egiteko. No os agarráis tanto, ¿vale? No os agarráis. Vaya. No lo va a compensar. Trabaja. Vamos. Esa. Vaya. Otra va. Combinación, Masán, combinación. Trabaje. Esa, vamos. Como el cuerpo como está arriba. Siga. Iruditzen zait koska bat gora egin beharko lukeela Abregok borroka irabazia izateko. Tengo que trabajar, vamos. Hortze ondo sartu dio eskuin zuzen hori. Arriskatu beharra dauka, eta horretan ari da Andres Abrego, ukabikada on batzuk sartu dizkio Sansariri. Berari ere kolpe zuzena iritsi zaio aurpegira bete-betean. ¡Stop! Ukondorik ez sartzeko eskatu dio epaileak Sansariri. Baina gehiagotan egin duen kenua. Otra. ¡Stop! Vamos, a que termine. ¡Vamos! Vamos, Masán. 20 segundos. 20 ¡Dale! Aprieta. Tuyo, dale. ¡Stop! ¿Vale? ¡Vamos! 10 segundos. Eskerkada bikaina hor, krotxeterara, kanpokaldetik. Esku berberarekin erantzun dio. Beste eskerkada bat ere bai. Bilbotarrak. Eta nik esango nuken gauza bakarra, zera da. Irabazle garbirik ez dela egon. Hortik aurrerakoa, epaileek esan dezatela. Bai, ez da egon. Eta ez dakit nik hasi dute asaltoa Samsari irabazle ikusten, eta amaitu dut Abrego irabazle ikusten. Alegia oso berdinduta, baina egia da Abregok ahalegin berezi egin duela azkenengo minutu hauetan. Gure iritziz berdinketa ondo legoke. Baina gure iritziak eta gure apunteek ez dute zertarako balio. Horretarako 3 pertsona daude hemen, eta haiek diotena izango da balio duena. Laster ikusiko dugu eta entzungo dugu zein den erabakia. Ez dakit puntuazioak emango dituzten. Beste toki batzuetan normalean beti ematen dira puntuazioak. Hemen gehienetan ez dakit zergaiti dagoen ohitura hori. Batzutan eskatu egin behar izan diegu epaileei mesedez puntuazioak pasatzeko aurkezleari, honek eman ditzan. Ea gaur zer erabakitzen duten. Edozein kasutan, irabazlerik dagoen edo ez dagoen jakingo dugu eta zein den. Bai, Badago. benetan da harrigarria, boxeoa izango da munduko kirol bakanetakoa, zeinetan askotan amaitu arte ez dakigun nork irabaziko duen, zein doan aurretik, zein atzetik. Eta, bueno, horrek asko komplikatzen ditu gauzak, eta komplikatzen dizkio bai boxeolariari eta bai entrenatzaileari aginduak edo estrategiak adosteko momentuak. Bueno, batzutan, eta zenbait erakundek egin ohi dute laugarren asaltoan eta 8. asaltoan puntuazioak ematea. Puntuazioak gainera iragarri egiten dituzte. Mundu guztiak jakin dezan. Bai ikusleek, zein entrenatzaileek, dana. Bueno, berdinketa. Epaileranetan ezabiltza hain oker. Dane.